Calzo, Guardián, viene. el Hondo, hondo. eco. El secreto estaba contando con la bebida. El eco está allí, guárdala y ya ves, a vea, el secreto está allá, que yo y Zeus enseñen el caldo Bai. baño, Gelditu ginean eta ezin euna jarri. Euna jarri, gero Hola. COVID-a. Gero Bai. etxean gelditu nintzen. Hola. Da alako batean, Deja elkartu beha. el carro Zuri, zuri. Bai. Bai, bueno. Berez, txirrindularia naiz. Gaztetatik an, bizikletan ibili naiz. Eta behin txirrindularitzen afizionatu mailak utzita gero. Ba, bueno, mountainbiken, karrerak, enduro batzuk. Eta mendi du atloiak. Eta azken urtetan, ba, mendi du atloietan saiatu naiz gehien bat entrenatzen. Zergatik txirrindularitza? Ba, txiki-txikitan, lagun guztik plazan gelditzen zenean futbolen jolasteko. Ni beti bizikletan joten nintzen, ba, gustoko nun. Eta lagun batek esan ziten. Eneko, ekipon apuntatu behar ez duan apuntatu nintzen, eta gehiago gustatu zitzaiten, orduan, ba, venga. Bizikletan atope. Zagaman dezu txegindularizak. Ba, egia esan, asko. Aizuko? Bai, bizitzeko era bat, bizitzeko abenturak, lagun asko, lagun onak. Egia esan, gauza asko. Eneko, zuk zer edukitzen zenun kontutan gehien bat bizikleta agotzeko babaian. Bizikleta berri bat erosteko esan duzu? Ez altzeko edo nua junteko edo kagega Karrera egiteko beti irabaztea. Txikitatik kompetitiboa izan naiz, orduan hoi. Eta entrenatzeko, hoxe, mejoratzeko era bat. Osea, zuko helburua beti irabaztea izan da. ke... beti irabaztea, ez. Afizionatu eta banekin ez neola irabazteko. Bi edo hiru eskaloi berago neola. Orduan, bueno, altzan eta hobeto nahin, inguruko lagundu eta ondo pasa. Sufritu eta ondo pasa, biak batea. Nola izan zen ego komunikagat pasatzeko unea? Bueno, korrika pasa, bai, utzi nunen, utzi edo afizionatu maila utzi nunen, korrika hasi nintzen, behobia, bueno, inguruko karrerak, baina gehien bat, amasarra naiz, eta amasan aurten izango da, 28 edo 29 garren edizioan, mendi du bat loia egiten dela. Orduan, nik txiki-txikitatik an, mendi du bat loia hori ikusi dut, bizi dut, eta gustatu izan zait. Orduan, korrika hasi nintzen, amasako mendi du bat loia ahalik eta ondoen prestatzeko. Egoakia gogo bat izan da, edo Ez, ez. ez. Guain, gaur egunen, entrenatzeko denbora gutxiko daukat, lana, umeak, neska, denbora gutxiko da, lehen nahi hain entrenatzen nun. Eta orduan korrikak laguntzen dit, ordu bat baino lehenago dutxatuta egoten. Biziketan atera ezkeo, denbora gehiago behar da. Orduan, denbora gutxi daukaten egunetan, korrika egiten dut eta hobeto. Jendeak, aizuko bainak dugu zebetan duak loia, baina jende asko ez da gresta zen nireak galdatu nirean, eta zen duak loia, zen duak loia, enzeko. Ba, du bat loia, bueno, kasu honetan egiten dela mendi du bat loia, berdina dela. Korrika, bizikletan eta korrika, baina kasu honetan dena edo ia dena menditikan. Ba, trail deitzen zaiona korrika, Ba. gero bizikletan mountainbika, eta amaieran berriro trail. Baina aurten eduki ditu batzuk, ba, orden ezberdinen. Bizikleta, korri eta bizikleta, edo korrika hasi eta bizikletan bukatu, baina bueno, bi kirolak uztartzea azkenen. Zeratu behar da kontutan mendiru atel batean agian beste kilori batez agotu ez dena. Galdera zaila. Zaila. Ba, ez dakit, ez? Bi kiroldia eta bi kirolak ondo uztartzen saiatu. Ez korrika eta ez bizikletan gehiegi ezin duzu eman, bestela gero ordaineten duzu
beste kirolean. Ni korrika fuerte ateratzen manaiz, gero bizikletan, negatuta. Osea, que... balantza. Indagan, negutu gara, eh? Eta komika, komika eze zinainaz, eh? Zetan kokatze zinain, lasteketa bakortza. Nola antzegatze zan, eneko lasteketa bakortza. Eneko normalen, bai ordun eta bai guain, lasai ateratzen da. Korrika, erlojoi behira, pultsoi behira... Lasai. Lasai. Ah, bale. Dena eman gabe. Dena eman gabe. Ah, bale. Puntu bat gordetzen. Eta ja, behin bizikleta hartzen dut nien, ba, hoi da nire puntu fuertea, ba, hor ja, atope, a ber, korrika galdutako denbora errekuperatzen saiatzen. Kirola beti esaten dugu, dena oso intentsioa da, sakrifikatua, baina kirola lehen, txapeketa batean edo, duarte batean edo, beti zainuz, sentipindu eta egoera asko, pasako zaizue mugutik. Nola kudeatzea egoera horiek momentua? Bueno, ez dakit. Beti aurrea, beti sufritzeko goa, beti azkar jo nahi dugu, beti aurrekoa pasa nahi dugu, orduan gustatzen zaigu, ondo pasatzen dugu, ez dakit, ez, hola, beti, izate dizut, beti aurrea segitza da, beti, ba, arazo bat, o zerbait daukazen nahi dugu, ba, benga, aurrein behar da, orduan, ba, lasterketan, berdin, edo zein problemaan aurrean, ba, saiatu aldan da optimista nahi zen, aurrea jarraitzen. Ekemez, pilolak naztea guztatzen zakiz, jendeak separatu egiten ditu, dinastu zaitut. Eta negatzen nire zuz, bizikletak emango zizun alako oinagri bat gegoga kubikain ditzeko ez. Bai. A ber, txirrendulari izan agatik ere, eta zinatutan, eta jovenietan, eta jorien izanen ere, negu aldean korrik egiten genuen beti. Entrenamentun parte korrik egiten izatzen zen, orduan korri ez nintzen hasi apizionatu bukatu eta gero. Baina hor jabai hasi ginen, ba, urte guztin zehar korri egiten. Eta, bueno, ba, nastu. Aldan bezala. Animo ez duela, hobak izakate, nik ere pasan hon, jabez, bila, nuela, bila, bila, kongika eta ez duela hon, kostetuko akuten, ez duke, animo. Lagun batek berdin esan dit. Hoi, luze, joango zaik. Ja, kantatzen, asinai, aste honetan, baina lage, ez duela, Mila bete eta leo. Ni guantxe hasi nahiz, a ber, azkar bukatzen den. Segugu baina, komika ez apagote, zer bai ikasita dakazu, edo egin da, edo. Biziketan mundun, kirola mundun? Ez, apagote, kagega bat egin duz. Ziklo bat egin nun, goi maiako ziklo bat, eta horren inguru nahi nahiz lanian. Guztua, hor klin, hor dizin. Handik etorri nahiz, zuzenian korrika. Baizua, ez jautuntzen, bazkaltzen. Regimen, dieta, gaur dieta. Zegimen dizu, enbeste kirol probatzea. Bueno, azkenen probatzeak ematen zu, ba, aukera gero gustoko dezuna eta hobeto ematen zaizuna aukeratzeko, beraz. Bueno, eman dit, nahi deten nahiteko aukera. Nogatako. Mota? Bila, bueno, bakatu, amazako. Amazako, esan da, Tolosako, zainzibiz. Egin da edukiko duzu. Ez? Sanzin ere beti bila honen. Bokezu bai, pekatua da da. Zatik an. Zagatini, tolosak, bizi izan nahi, ama gultez. Nahi. Eta
Ogo gaitzita pekaitu. Vale. San Silvestre beti bila honan iten da, eta kuadrian ateratzen gean. Normalen batea, urten baten atera gea, a morir, baino, normalen kuadrian, ondo pasatzea. Eta horiak egun polita izangoa. Nei asko gustatzaite egun berezia da, jetxi, kuadriako baten urtek izaten dira, gero trago bat hartu, egun polita izan dira. Zemaito gotuten ibilizeako guika agian du mini lasteketa egin badezu edo duatroi bat. Duatroiak motxak dia. Motxak dia. Dia orduta hamar minutu, orduta hogei minutu, lasterketa osoa. Ordu nik horreka gutxi ibiltzen naiz. 6 kilometro, 8, 40 minutu, oi hor inguru hortan ibiltzen naiz, esate dizut, denbora gutxi daukatenean korrik egiten dut. Orduan 40 minutu inguru hortan, ordu erdi gutxi. Zure kasua egresada laza eta kirola ustatzea. Bai, errelebo egiten dut lana, orduan errelebo egiten dut lana nik uste dut, nahi aukera ematen dutela, ba, luze ez, baino astian, lau bostegun, motx-motx, justu-justu, baino, ibiltzeko demora ematik. Zer musika entzuten duzu, edeko? Denetik, eo zei musika. Spotify jartzen dut, aleatorio dauzkaten hor da kanta guzti. Orduan, jun daiteke da korrika ematen dut, batzutan, trikitixakin, rockak, osea, edo zein kantakin jun daiteke. Ogo gaito, lango bainetzen du, kilola egiteko bakarrik. Ez dala behar musika, kaka, musika ona ere, entzun daiteke kirola egiten. Ba, esate izut, nik ibiltzen dut ez dakit ona edo txarra, baina jartzen dut, oi, aleatorio edo irratia batzutan, irratia jartzen dut, eta kaso ondik ingabez esaten dute, baina entzuten juten ez. Komentatu dugu, bizikleta, kubika, kirola, lana ikasketak, baina komentatu duzu ez bikotea dakazu, umek dituzu, eta nik ustatuko dutzenako jakitea da, enekok zer egiten duen gelditzen zaiak, tarte libe txiki horretan. Ez dago. Ez dago tarte libe. Ez dago. Nez eta lana, umiak eta tartea dagoenen entrenatu. Tartea da entrenamentua. Bueno, bueno. Baina, bueno, gero umekin parket eta hola, baina hoi umekin egotea da. Nekatetu, nekatetu. Segurtatzen zaizu egitea ontate kampo. Zentzutia zuge zaletasuna. Zaletasunak mendia, orokorren mendia, bai, korrika, bizikletan, oinez, familiakin, eskiekin, mendia orokorren. Familiekin eta umei guaingoz guztu atortzen dira, oseak, mendia jotea. Badaki ez dakazula hola, zukako portegeak ez da, etzea, asmartzaia. Bueno, igual va a ser el técnico que está en el baño, el de ducha. Baina, no le ha gustado su juego en México, un tema chuta. Ba, ahí esan, antzeko parecido. Kirola eginez, bizikletan ibiliz, korrika ibiliz, familiakin eta lagunekin. Guain nabilen bezala jarraitzen badet eta jarraitu albadet, gustu dago nintzake. Guare kontatu jarraituko da. Zuke hola segi behar dezu. Ba, eta pago batzuk gultako etxea. Perfecto. Eneko, mila, mila. Zuri? Zuri, Eleni? Kosta zaigu baina egin deu. Kosta zaigu bat. Baina, baina, ezagutu gara, hau ezagutu eta, bai, miradeko diego, guztu handi ba. Agur! Aio!